Garrantzi handikoa da proba hau gainditzea ikasten jarraitzeko. Zangoak, mugitu zangoak! Horrela sartuko zara akademian, horrela lortuko duzu trebatzea! Egin lan! Ahal dudan guztia ikasi nahi dut basabizitzaz hobeto babesteko. Horrela ez zaituzte hartuko, proba oso gogorra da, dena ikusten dut. Ea, txapeldun! Haupa, txapeldun! Aldaketan handia izango da familiaren zat. Gaindituko dugu, nahi duguna lortuko dugu. Zure aleginek, saria izango dute. Ez kezkatu. Ekin!